Batzutan pentsatzen dugu, bueno, horri patriarkatua nabaritzen zaio janzkeran. Ez? Horren estalia, ez? Eta orduan, ba, ez dakit, claro, ez egin behar dugu horrekin. Benetan presionatuta edo derrigortuta baldin badago, gure jokaera zein izan behar da. Gehitu behar dugu beste zapalkuntza bat, beste zigor bat, adibide bat jarriko dizuet. Gasteizen egon zen debate bat nikaba, ez? Zapi integrala, bakarrik begiak erakusten zituen. Zapi horrek. Bueno, ba, horrelak jantzita zijoan emakume bat, saiatu zen sartzen, orgatxo batekin zijoan, umetxiki batekin saiatu zen sartzen, autobus baten, eta txoferrak izan zion, ezin duzu sartu. Ez? Horre, gero, ez da bai da egon zen, baina demagun gizon horrek, ez, pertsona horrek erabakizula, bueno, honi patriarkatua ikusten zaio, sumizio, ikurra da, daraman, hau da, zapalkuntzaren simboloa, ez, emakume estalia, ez. Norbaitek behartu du horrela joaten. Orduan zer egiten dugu horrekin, bigarren zigorra ezartzen diogu. Eta norbaitek behartu zaituen ez horrela joaten, nik orain kalean utziko zaitut. Eta zuri umea joan behar, ez dakit non bizizareten, baina joan behar duzue, oinez edo ez dakit nola. Alegia, espulsatzea, ateratzea, horrela doazen umeak espazio publikoetatik eta zerbitzuetatik. Bigarren zigorra, bigarren zapalkuntza ezarriz. Ez dakit ondo azaltzen ari naizen. Gurasoek bultzatu edo derrigortu zaituzte horrela etortzen eskolara, ez da, ba, eskolan ezin duzu sartu horrela. Bigarren zigorra.